Zalantzarik bizitzen ari garen osasun krisiak ba, albokate handiak ekarreko dizkigu, nabarmenena gizarteari eta ekonomiari. Gizarte mailan erronka handiei aurre egitea dagokigu, hau datorkigu eta lan handia dago aurretik. Geroa euskaratik eraikitzen jarraitu nahi dugu Udako Euskal Unibertsitatetik UEU-tik euskara eta unibertsitatea elkartzen jarraitzea. Euskal Herri osoan euskara hizkuntza nagusi izango duen Euskal Unibertsitate osasuntzu eta indartzu bate sinisten dugulako. Euskal gizartea aberastuko eta osatuko duten profesionalen etengabeko prestakuntza euskeraz ere beharrezkoa dela pentsatzen dugulako. Online irakaskuntza beharrezkoa delako gizarte batean. Bizialdi osoko adituen prestakuntza euskaraz sustatzen jarraitzea beharrezkoa dela eta aditu euskaldunak biltzen, euskarazko ikerketa sustatzen eta euskarazko unibertsitate mailako produkzioa dibulgatzen jarraitzea ba beharrezkoa delako euskal gizarte honentzat, berriarentzat ere. Eta guzti hau ez dugu bakarrik egin nahi, komunitatean egin nahi dugu guzti hau batera erakunde ezberdinen zaritzearen bitartez, ba gure hizkuntza euskara goi mailako hizkuntzan ere elkarrekin zaintzea dagokigulako. Horregatik, geroa euskaratik pentsatu eta eraiki behar dugu elkar hartuz eta elkar zainduz.